8. mandamentua. Ez duzu testigantza faltsurik egingo, ez eta gezurrik esango ere. Baina nori ez diozu gezurrik esango. Batzuetan gezurtxoren bat esatea ere onuragarria izan daiteke inkluso. Eta gero egoeraren arabera, bagian poliziarekin baldin bagaude, gezurtxoren bat ere esan daiteke. Baina bueno, gezurrei buruz hitz egiteko eta poliziari buruz hitz egiteko gonbiatu onena ekarri dugu. Ane Lindane, ongi etorria. Albina Stardust, eskerrik asko nago gonbiatzeagatik, zer zauz? Zeritatzagatik, ni ongi zu, zer maut? Neko ondo ere, bai. Neko ondo, ni udan beti posik nago, así que, ondo. Gusten zaitu uda, Bai, asko. Beroarekin ez duzu gaizki pasatzen? Ez, justo kontrakoa, ni hotzarekin oso gaizki pasatzen dut. Uda da niretzat paradisua, izan gara. Egia da, zu beti dituz eskuak hotzak eta ez? Bai, ni oso osbera naiz, ni oso euskaldun txarra naiz. Ni Euskal Herritik botako naute gauza hauengatik. Bueno, hauengatik baldin bada, eta ez, beste batzuengatik, ongi. Vamos, bera zarela, fuera! Extremadurara. Ondo, hostia, Ondo, orain txaman zarete, eh? Egon gara, jiran. Zer moduz? Oso ondo, oso gustora. Extremadura paradisua da, oso toki ederra da, jendea superjatorra, eta boloak izan dira, xumeak, baina bete ditugu, eta jendeak gurekin pasatu du primeran, eta gero bainatu gara, ez dakitzer, dina ondo, zoragarria. Txika, que maravilla, que maravilla. Bueno, ez zuri buruz egiten hasi baino lehen, nik orkestu nahi dizut, sagardoa latan, euskal sagardoa, orain, eskuragarri latan, eraman dezakegula, edozein lekutara, pues adibidez, joaten berzarela, despotorrea ikustera, kontsumitu bertan. Baino kanpoan, edan dezakezu, sagardotxo bat latan. Ezin dut sinetxi, sagardoa latan. Latan, mendira joaten zarela paseotxo bat ematera. Sagardoa. Sagardoa latan, emaika ikusteko jaioak gara. Ja ez gara joan behar sagardotegietara. Ja dira vintage. Gaur egun ja lagunekin latatxa bat. Ostia, latatxa bat ireko dut. Bai, ireko dut, txikia agian hobeto, bai. Ze, gozaldu gabe nago. Baina probatuko dut, a ber. Ikaragarria. Bai, ez da. Emago jazu bizkotxo bat. Bai, noski, karo, zu emetek idan barruzu. Lamur kontuak direlata. Baina, bai. Beira, sagardori buruz ari zarela, nik suminari buruz itzaingo izut. Sumina, Bilbon egiten den saltza min ikaragarri gozoa, por cierto, nik jarri nion izena, eta nik diseinatu nuen etiketa. Bai, tia, artista. Joan zaitezte, saltza min honen bila, ikaragarrizkoa dela Bilbon egiten dute. Zoragarria. Hau da gure realitatea, hemen dugu sagarra, pixka bat ez... gozotasuna. Bai, eta alde baldetik gozotasunat, bestalde da, como pekatua, eta tal, eta gero dugu, sua. Behar duguna, sua. Claro. Zani hau da, goizeetan hartzen dudana, ostia txarrean jartzeko eta egunari aurreina izateko. Hau da, Ane Lindaneren morning routine. Bai, morning routine. Sumina arpeitik bota. Skincare. Eta hala, kalera. Eta pin-pan, orain bai. Bueno, Ane, konta iguzu, nor da Ane Lindane? Ane Lindane, bai. Hau da, como super terrible. Ni naiz, bai, que mierda era, lera. Nor da Ane Lindane? Ane Lindane, ni naiz. Ane Lindane da, nik nire buruari jarri izan nion izan artistikoa, nire benetazko izena, lotxa mote ditesateak, baina gaur hona biluztera etorri naiz. Nire benetazko izena, Anemiren da. Anemiren? Toma nombre de PNV-ra. Ja, Terrible. Eta izen horrekin biaukera baino nituen, izen aldatu, jangoiko eta lege zarra besarkatu. Eta, bueno, pues, izen aldatu nuen, humoregile izan nahi nuelako, batez ere esnazelako puta fatxa bat. Baina batez ere humoregile izan nahi nuelako. Eta... Ane Lindane jarri nuen, momentu horietan Irole Erratian enbilen saio bat egiten, eta guztiok jartzen genituen goitizenak, eta bueno, Lindanea da, Bilbo eta Bilbo inguruan, Barakaldo eta alako sandal industrializatuetan sortzen zen pestizida bat. Bale. Eta da, pestizida horren izen komertziala, eta orduan, karo, Bilbo osoa kutsatuta dago, Lindanez kutsatuta dago, zeri botatzen zuten hortik, desastre bat. Orduan, karo, rima zuen, pues Ane Lindane, posoi bat naiz. Venga, eta 5 minutu pasa dira, eta egin duzu. Saltza pikante baten promoa, pestizida baten ere, hori da Ane Lindane. Hori da Ane Lindane, promozioa. Eta hau lo egin gabe nagoela, Ez dudala lorik egin, imagina zazu. Me encanta. Bueno, humoregilea zara. Humoregilea naiz. Bakarrizketaria, bakarrizketalaria, ez dakit nola esaten den baino, bai. Monologista. Bilatu Wikipedian edo, ya no esaten den. Bakarrizketaria, laria, ja ez dakit. Bueno, bakarrizketetan ibiltzen zarela. Horia. Ez bakarrik,
Raquel Torresekin ere egiten duzu despotorre, despotorropen, despotodrag, Despoto dena. Despoto whatever. Despoto whatever, bai, Raquel Torresekin batera, bueno, haukagu despotorri izeneko ikuskizuna, bi bakarrizketa direla, eta, bueno, alkarrekin tartetxo batzuk egite ditugu bai, eta horretaz aparte, despotorropen, dala mikrofona irekia, emakume humoregile, eta genero, kuida euskaraz, genero, genero disidente entzat. Eta, bueno, Bilbon egiten du hilero despotorropena, eta ia esan, oso arro dez, lehen aliz Bilbon mikrofon ireki bat, humorezko mikrofon ireki bat egin izan dugu, baina eska gainera ez dakite, oinarri hori ezarri dugu balore hauetan, ez? Transfeminismoa, ez dakite, eskerreko rollo politizatuetan, eta horretaz oso arro de. Eta guai da, ez? Ulertzea umore guztia dela politizatua, baina politizatu behar dela, ez? Ez dela en plan, no, eske nire humorea, ez da politikoa, da publiko guztiarentzat. Esparkatu. Well. Publiko guztiarentzat balin bada, orduan ez da niretzat izango. Total. Beraz, ez da publiko guztiarentzat. Total, gainera da rollo, nire humorea ez da politikoa, ba un marikon, no sé qué. Wow. Hori da, bai. Bueno, ez dakit, ez? Oraindik ere ikusten dira karo gu burbuila baten bizi gara. Bai. Euskal Herriko burbuila zoragarri honetan, gure artean harremantzen garela, eta bar, baina metik urteten zarenean. Eta joaten zarenean, ez dakit nongo, Festival de Komedia ez dakit nongoa, Estatu Espainolean, atzerrian, flipatzen dozu ondino hortik zer nolako kaspa dagoen, eta funtzionatzen duela. Eta gero nio, hori ere, konturatu naiz hola jende asko, esaten duena, ni eske bakarrizketalariak, eske ez, ni bakarrizketak ez ditut batere gustoko, eta esatu duzu, karo, eske zer ezagutu duzu, normala da. Eske ni nintzen pertsona hori, Claro. Tanel ezagutu baino lehen, ni nintzen pertsona hori, zen ikusten nuen arroioen Factoria de Ficción, Paramount Comedy, no sé qué, zen rollo, nere aita meada viva, eta ni esaten, Bai. Non dago grazia. Gainera, alde bate utzita, pues, homofobia, machismoa, no sé qué, badago. Zen rollo, eta esan nion, si quería bolsa. Eta hostia, Bai, da gauza bat. Bai. Ok. Bai, nik ulertzen dut askori kringea sortzea bakarrizketalarion movida hau batetik. Da gauza bat, funtzionatzen espaldin badu, kriston lotxa sentiarazten duzula, osea, kriston erridikulua egiten duzula oso modu txungo baten, eta gero bestetik ere bai ulertzen dut kringea hau sortzea, karo, zeintzuk izan dira, horrela kultura popularrean, espaldin batzara pertsona bat, aditua edo, ez? Zeintzuk izan dira referenteak, oiek, ez? Eta inkluso politizatuagoak egon zitezkeen guzti horiek EBH, adibidez, politizatuagian, ez? Baina emakumea, ez dakitzer, perspektiba feminista pikin bat, pues zen gauza bat oso oinarrizkoa ere, bai. Orduen, karo, nik ulertzen dut, askotan esaten diote, ni bakarrizketak ez ditut guztoko. Bueno, etor zaitez, gu ikustera, eta ziurrenek ideia salatuko duzu. Pues fuerte da, ze gauza bera gertatzen da dragarekin. Ze, karo, jendeak draga ikusi duenean izan da beti, como modu oso machista batean, edo modu oso komik, humoretik, eta gainera de, cariño, métemela, no sé qué, eta da, como, well. Eta horrek gero jendeak ulertzen du hori dela travestismoa, eta gero batean iristen da, adibet jartzarren, jogurina boroba, Zeman maite dugun eta jogurina. es como, edo igual zaite, baina da como, claro, es que egin da como kasketa hori, baina bueno, sin más, gaurko gai ez da humorea, ez da travestismoa, así que gure mundua da. Es que gure mundua da. Bueno, mundu asko ditugu aman komunean, Adibidez, sektak oso guztoko ditugu baino. Sektak, buenas sektak. Inoiz hemen sekta buruz hitz egin behar dugu. Ja, egin behar dugu noizuik kapituloren bat, urrengo denboraldia maldin badago egin behar dugu rollo sektak, rollo, Bai, egin behar dugu. Sekta zatope. Bai, gainera Leire Padillarekin ere, eskizan guztien super guai. Egon zen podcastuna Leire Padilla dela, etzen kriminologa, zen kriminalista. Eta oso diskurso guaia dauka. Ni kriminala naiz, así que... Pues ya está. Bueno, gaurko mandamentua da 8. mandamentua. 8. edo 9. 8. 8. Ni diskalkule haukat, zemak egin asto iten naiz, parkatu. Ni ere. Ez duzu, a ber, buruztik hasi dute. Ez duzu, Testigantza. Ez duzu testigantza faltsurik egingo, ez eta gezurrik esango ere.
Plas! Ze erlazio dauka Anelindanek gezurrarekin? Bueno, Gezurtia da Anelindan. Espentsa, asko gertatzen zaigo bakarrizketalari hoi, gesten garenan esaten digutela, bueno, baina kontatu duzuna, zer da egia? Eta ez duzu, ia gehiena. Ja. Kontatzen dugun gehiena egia da, hori bai da egi bat, oso, ez dakit, oso dekoratutako Claro. egi bat, oso karikaturizatutako, eske, Wow, gora euskera. komo hablo, Gora euskera. eske nola, hitz egiten du benetan. Halako egi bat, ez? Bai. Oso, ez dakite, ez, baino, claro, grazia handiagoa izateko, baino gertatzen zaizkigu, kontatzen zaizkigun ditugun gauzak gehien bat gertatu zaizkigu. Hori batetik, ez? Hori da agian nire gezurrarekin daukadan harremanik egunerokotasunekoa, ez? Baino, bueno, gero pasareetan, eta ikusten duguna ere bai, bani izan naiz batzutan gezur horien biktima bat, ez? Eta buloen biktima bat ere izan naiz. Eta egia esan, bueno, nik gezurrarekin daukate harreman, ez dakit nola esan, apurro bat dikotomiko bat. Ze batetik, gezurrak oso interesgarriak direla, iruditzen zait, egi batzuk kontatzeko, eta hau esaten zuen James Randi, mago, bueno, tipoa zan ilusionista bat, eta tipo honek borrokatzen zuen sasi zientzien kontra, magiaren bidetik, ez? Gezurra kontatzen zituen, sasi zientziak gezurra zirela, erakusteko, ez. Eta ni ere bai, bueno, oso harreman estua daukat sasi zientziekin, bere garaian izan nuen saio bat, la zona kritika, eta bertan desmontatzen genituen sasi zientziak, pseudozientziak, eta magufada guzti hauek. Eta interesgarria iruditzen zait batzutan, halako fikzioak kontatuz, nola destapatu dezakezun gezur bat. Eta hori oso guapoa da, baina horrek eskatzen du entzulearengan gaitasun bat jakiteko. Entzuten ari den hori kontakizun bat dela. Eta batzutan ez dugu beti lortzen. Hori, gertzen da fikzioarekin askota, osea, beti, ez? Osea, nire gertzen dena da, fikzio asko kritikatu direla, zabaltzen den mezuagatik, burura etortzea eta dibidez orai, Skins telesaia, zagit ikusi duzun inoiz. Da, como... Telesaia? Ez dakit. Ez dakit laro gita amarkada 2000 urteetako telesail bat, como, oso, nera beak, oso problematikoak, drogen erromantizazioa, no sé cuantos. Eta da betikoa, no, rollo, a ber, eskau, fikzio bat da. Orduan, fikzio batean ikusi nahi duguna da justo errealitatea, errealismoa, izatea como superperfektoa, edo gero ere pentsamendu kritikoa sartu behar da, ez da ulertu, oie, bale, hau, fikzio bat da, badakit erromantizazio bat dela. Claro, noski, eske, claro, ikusleak gaitasuna izan behar du hori jakiteko ere bai. Eta batzutan oso eroso jartzen gara gure sofan, esaten dugu, bueno, niri gauzak guztiz murtxikatuta emon behar dizkiate, pitxin, lan txikitzu bat egin behar duzu, zure partetik jarri behar dituzu gauzak ez. Hau adibidez humorigile hoi asko gertatzen zaigu, eta askotan kritikatzen diguten zerbait da, niri adibidez, nik adibidez, torturari buruzko txisteak egite ditut, oso gai, bastakite, labainkatxuak mai gaineratzen ditut, tortura, Eliza Katolikoaren pederastia, alako gauzak kontatzen, alako gauzei buruz hitz egiten ondere bakarrizketetan, txisteak eginez, noski, claro, eta askotan jendeak esate dit, bueno, eske gauza hauekin ez dituzu txisteak egin. Eta jendea ez da konturatzen umorea dela tresna bat, errealitate bat salatzeko, ez? Osea, eta adibidez, karo, ni egiten duanean txiste bat, torturei buruz, inork ez luke pentsatu behar izango, nik torturen goraipamena egiten nagoenik. Baina ez dauka zentzurik. Claro, osea, ez altza ere konturatzen akab, hemen jartzen dura, osea, nik uste ja nahiko argi dagoela dena, ez? Baina ala ere, ez? Eta, adibidez, Eliza Katolikoan gertatzen diren pederastia kasuen mobidei buruz hitz egiten duanean, asko horrela geratzen dira, azkenean oso gai sensiblea da, noski, baina askok ikusten dugu, ostia, salatzeko modu bat dela, ez? Eta torturen kontua eta gauza guzti hauek azkenean da ere nola da, memoria historikoa egiteko modu bat. Ze batzutan, espaduzu honi buruz hitz egiten, humoretik bada ere, inork ez du hitz egiten honetaz. Eta hasten da zer gertatzen denez. Eta batzutan, ez du ulertzen humorea dela drama bezain baliogarria den fikzioak eta realitateak, osea, fikzioak kontatzeko tresna bat, eta realitateak salatzeko tresna bat, ez? Ez dut ulertzen zergatik ezin dudan txiste bat egin
torturari buruz, tortura salatzeko, baina ordea, bai egin dezaket, kriston drama bat, eta negarra eragin eta zaketzer eta zakin tortura salatzeko. Bai. Ez? Eta horrek, nahi sumintzen nau, sumina, saltxamina. Osea, bai, eske, ongi dago, gai bati buruz hitz egitea, baldin bada, como, espero den moduan, adibidez, dokumental bat, edo adibidez tal, baina, demonitzen zaio, umore gehi bati, eta gero ez zaio demonizatzen, adibidez, politikari bati. Adibidez jartzeari buruz, jartzegatik. Eta, no? Eta baldin bada dokumental batean, edo baldin bada Netflixek asmatu duen fikzio bat o lo que sea, to perfecto, no? Ongi dago. Humorean ezin da erabili, humorean erabiltzen bauzu eta da como, no seke, bueno, a ver, gure jendeak, edo, tal. Baina, gero ez jendasko eskandalizatzen da, eta no seke, edo ezin da, no seke, baina gero, politikari daude egunero etari buruz hitz egiten, eta horrez dagi, eskizak ez ere esaten. Todo perfecto, dena ongi dago. Gainera ezin kontekstutan, rollo, hitz egin bar dugu, hezkuntzari buruz. Eta. Zer? Orduan, zein da, nola neurtzen dugu noiz hitz egin dezakegu, nola hitz egin dezakegu. Eta gainera denen plan, no, eske errespetua, no seke, errespetua, Bai, a ber, hemen gauza bat gertatzen da. Azkenean dekogula oso ikuspegi judeo-kristaua. Eta gure ikuspegi judeo-kristauetik, judeo-kristau honetatik, plazerra zigortzen dugu, eta sufrimendua txalotzen dugu. Total. Ez, orduan, klaro, honetan zein da... barrea zer da, plazerra, eta negarra zer da, sufrimendua. Orduan, nik ezin dut barrea eragin etari buruz hitz egiten, ordea bai sufrimendua eragin dezakedala, etari buruz hitz egiten zergatik, barrea txarto dagoelako, eta negarra ondo dagoelako. Eta hori amobida bat, super instauratuta dekoguna buruan. Ez dakit zergatik uste dugu, umorea friboloa izan behar dela ala beharrez, ez? Eta ordea, drama ezin da inoiz friboloa izan. Drama ez da inoiz friboloa, venga, los cojones. Ikusi duzue Camino pelikula. Eta hau estena bat, ni estena horrekin barrei nuen. Eta hau, kotxe istripua dagoen estena horretan. Egin nuen, japarri nuen, tío. Zer izanako, te has pasao. Eta hori da, eta humorea, behintzat ni saiatzen naizen humore honetan, pues saiatzen azalako, ez egiten, ez? Alako toki absurdoetara ez iristen. Ez que ez zergatik dramari dena... Usten zaio, bai. Edo zer gauza egin dezakezu, dramari mitartez, komedia mitartez ez. Cojones, ya, hombre. Fuertea da, gora. Baina, itzulita gairak bagoaz, sare sozialak aipatu dituzu, eta aipatu duzu zubizen zarela askotan bulo hauek sinistu dutuen pertsona, nire izan naiz, askotan. Gaina gertatu zedan ez da askotan. Tio, hau arazo bat da ere? Bueno, a ver, itzengo handik lehenengo. Venga. Nire gertatu zedan askotan buloekin edo gezurrekin, da rollo, nik usi dut tweet bat, eta sinistu dut, o lo que sea, beira, adibidez, aitortuko dut, nik usi nuen tweet bat, zela, baizu, The Times, da, egiten duena Person of the Year. Bai. Eta, bueno, ez dakit, baina hori. Eta nik usi nuen The Times, Person of the Year, Donald Trump, zela. Eta nire buruan, zen como superlogikoa, eta zen en plan, estatu batuak, whatever, ya está. Bai. Eta zen nuen, ikusi duzu, Donald Trump, Person of the Year, eta jende en plan, da gezurra. Eta, karo, mesartzen da gauza bat, dela en plan, nire lana alda egotea beti investigatzen ikusten duan tweet bakoitza ea errealitatea den? Karo, baina zer lortu du tweet horrek? Ulertzen dut, ze gainera eske sinesgarria da. Eske bada totalmente. Sinesgarria. Tweet horrek lortu duena da, sumintza, berri hori sumina saltxamina, zua zerratzea, egia izan daitekeen gauza batekin, sinestu duzu egia izan zitekelako. Orduan, gezur horren bitartez lortu dute zerbait. Bai. Eta nire interesgarria iruditzen zait hori ere. Gero beste bulo batzuk daude eta beste gauza batzuk daude agian pertsona bat kaltetzeko asmoarekin ireki izan direnak, edo ideologia bat kaltetzeko asmoarekin ireki izan direnak. Ez baino, beste gauza hauek ezberdinak dira eta ondo esaten duzun bezala, guk ez ditu osa guztiak investigatu behar, ez. A ber, ni bai egia dela orokorrean nire jarrera dela nahiko eszeptikoa, bai iragan hau deko dalako, ez? Irola Erratian egiten nuen saio hau, pentsamendu kritiko eta eszeptizismoari buruz, eta orokorrean beti gauza guztiak apurtxuet kautelarekin hartzen ditut, baino ere, sartu izan dizkiate alako gezurrak. Baina ni buloen biktima izan naizela, esaten duanen esan nahi dut, neri buruzko buloak edatu dituztela. Eta hau oso gogorra izan da. Bale, oza, zuri buruzkoak. Bai, hau oso gogorra izan da. Bai. Bai, izan ere. Nola gestionatzen duzu, no, batean? Gaizki, oso gaizki.
oso gaizki, karo, a ber, izan daiteke bulo bat, eskuimuturrako batek asmatutakoa, postasola dit, eskuimuturrakoak etxaiak dira, eta etxaia erratuta dago, gilipollas adalako, igual, loke dagoen gilipollas, baina bulo hau sortu zuten eskerreko mugimendu batzuetatik, eta edatu zuten aurreko gabonetan izan zen gainera, ni justo gainera bebain entorrela oso prozesu pertsonal gogor batetik, salaketa batzuk egiten ibili nintzelako, orain zer ikusia ez duen gai bati buruzko salaketak, baino oso gogorra izan zen, eta hasi ziren bapatean eta ia eserrezetik botatzen ni Andaluziako jendea gorrotu dudala, ni andaluzofoba naizela. Eta zen, Andaluziako jendea, eskerrekoa, hasi zela bulo hau asmatzen. Eta hasi ziren ni idatzitako txioak hartzen eta deskontestualizatzen, esan ez, txio horiek zirela Andaluziako jendearen kontra, supremazista nintzela, kara, onderetzat oso gogorra da. Zeda, ziurrenik nik gehien gorrotu dudan zerbait, nik gehien konbatitzen dudan zerbait supremazismoa, euskal supremazismoa, gauza horiek gorrotu ditut, konbatitzen ditut, niretzat oso borroka gainera mingarria da ere, urbileko borroka bat da ezakitzer. Eta, hau handituz, eta handituz joan zen, eta esan, ezin dut honekin. Osa, ezin dut, hau sinesten ari dira, pertsona batzuk, agian ni bihar militatuko dut haiekin, topatuko naiz haiekin toki zehatzatzuetan, eta hori uste duten nitaz. Osa, sinetxi izan dutelako, horrela iritsi zaielako, ez? Eta izan zen oso gogorra, joan nintzen hilabete batez Twitterretik, eta sareetatik joan nintzen hilabete batez, eta orduan, eskuimuturrekoek ikusi zuten hori, esan zuten, ostia, Anelindane erori da. Ni haientzat naiz, objektiboa batir. Anelindane erori da, eta nork bota du Anelindane. Ostia, eskerrekoek, bere trintxeraren, bere lubakiaren, aldi berean, toki berean dauden horiek, ez? Orduan, eskuimuturrekoek aprotxatu zuten, eta hasi ziren berriz ere kanpaina horri auspoa emoten. Orduan nik esan nuen, bueno, karo, konturatzen naiz, gertatzen den, ni sareetatik jote naiz, edo nik ez dakit dena uste mali madut, dena usteko gogoekin dengoen, oza, benetan, planteatu nuen, dena. Eta esan nuen, ostia, Defcon 2 esaten duen moduan, bera besti baten, si me tiro la gente gana, si me suicido la gente gana, desartu egiten naiz, haiek irabaziko dute. Eta esan nuen, bale, hau eskuimuturrekoek aprobetxatu dute, ni haientzat naiz, figura bat, oso mingarria, eta esan nuen, bueltatuko naiz, eta gauza guzti hauei buruz hitz egingo dut, eta salduko dut zergatik eta nondik sortu duten bulo hau, eta zein izan den bulo hau sortu dutenen asmoa eta intentzioa, eta zeintzuk diren ondorioak. Eta, oso gorra da, gaur egun ere, daude pertsona batzuk, ni andaluzak gorratu ditu dela, sinesten dutenak. Eta ez dut uste hori konpondu izango dudanik. Baina momentu batean da, konturatzea, en plan de, konturatzen zaretez absurdoa den esaten ari zaretena. Osa, kada como... Bai, zer? Egin horrela, emon atzera pausu bat, eta ikusi... Eta ikusi, en plan de, Anelindanek Andaluziako jendeak igorrotatzen du. Ez alda oso arraroa, afirmazio hori. Da, tontakeria hutsa, gero ere hemen sartzen dira gai asko, ez? Nola ezkerreko pertsonoi beti beratzen zegu luparekin, oso modan jarri da jendearen tweet zaharrak bilatzea, kontestutik ateratzea eta kriminalizatzea, que a ver, ez dut dugu Carlos Sofia Gascon, que... Claro. Well, baina gero adibidez, Samantha Hudsonen tweetak eta zituztenean, que hemen ere, gezurrari buruz ere hitz egiten dugunean, eta realitateri buruz egiten dugunean, da, como, bale, gauz askok ere, eske, ulertu behar dira bere kontestuan, kontestutik ateratzen baduzu, eta ikusten baduzu, Samantha Hudsonen tweet bat, esanez, gaur ikusut, aurrun dagoen emakume bat, eta ostikada bat, jo nahi izan diot, pues da, como, igual te quedas en shock, baina da, como, ulertu behar dazteko, sareetako hizkuntza nolakoa den, ze kontekstutan egin den, sareetan, zea dina zeukan hori datzi zuenean. Gauza asko, baina gero, atera... Zintzen bere asmoa benetan zen, aurrun zegoen emakume hori haustikoa demote, ez. Eta gero ere... Fikzio bat zelako, berriz ere. Eta gero ere, Samantha Hudsonek jarri dut tweet hau, fikzioan, lo que sea. Baina eske badago jendeak jartzen, tweetak ez fikzioan, asko zokerragoak, eta eske jendari se la pela, eta ez netzartuko raide, no, eske Abaskalek jartzen ditut tweet batuk, no, edozin trapero, rapero, abeslari, futbolista, edo lo que sea, jartzen ditut tweet batzuk, que son terribleak,
eta jendari se la pela. Jendari keskatzen diona da, lindanek Andaluziako jendeak horrotatzen duela. Bai, karo, ni bota nahi ninduten, erortzea nahi zuten, eta, karo, ez zuten topatzen, esabez ni botatzeko, ni lurrera botatzeko. Orduan asmatu zuten zerbait. Baina, bai, kontatzen duzun hori oso interesgarria da. Nire aitak beti kontatzen du txiste bat, dela apurtxu bet txiste kuñaua, ze, bueno, nire aita gizon bat, da? Jazta, beradineko gizon bat, da? Eta esaten du, es usted un gilipollas. Eso que lo dice, ¿en serio o en bromas? Lo digo totalmente en serio. Ah, bueno, porque las bromitas no las soporto. Orduan, hau oso interesgarria da, ez? Nola, emakume hoi, kentzen digute, batez ere emakume hoi kentzen digute, bromak egiteko gaitasuna. Osea, emakume hoi beti ukatu izan digute umorea egiteko, guez gara umoregileak, ez? Oso gauza berria da emakume umoregileak, zergatik, emakumeak beti isilarazten saiatu izan direlako, eta emakumeak isilarazteko metodo bat da, ez dakit, nola da hitza euskaraz esken, bilatzen, saiatzen, reinez bilatzen. Bueno, sagaztela zela. Bai, hiperbolea erabiltzeko gaitasuna, paralelismoak, metaforak erabiltzeko lizentzia hori kentzen balin badiozu emakume bati, orduan emakume horren mezua pobreagoa izango da, kapak itxiago izango ditu, ez? Orduan emakume batek umorea ezin badu egin, kapak itxiago izango ditu bere mezuak, eta esaten balin baduzu, aurdun dagoen emakume bati, ostiko bat emon nahi diot, hori baino ez esaten zabiltza, ez? Eta hau gizonezkoei ordea, etzaia inbeste gertatzen, denok ezagutzen dugu, joten zarenean norbaiten gana, eta esaten duzunan, oie, ez dakit nor, Mikelek, hau esan dit. Mikel, beti txantxetan dabil. Eta igual etxe binen txantxetan. Bai, txantxatzen, baina esan nahi zuen hori, ez? Eta ordea emakume hori kendu izan dizkigute komunikatzeko beste tresna guzti horiek, ez? Eta umorea tresna horietako bat da. Eta gero ere ezker eskuin ezberdintasun hontan, ez? Erresa den eskuineko pertsonei edozein gauza onartzea eta esatea, eske, son así, no? Eta gero ezkerrekoi edozein akats, edozein gauza kontzizuzik atera biltzen den, justo gure borrokari, pues como, garrantzi hori kentzeko, ez? Eta erortzeko. Eta nik ezkatzen hauena da, ze, diozuna, eskuiniko jendeak sozten dituenean buloak alo que sea, mira, txeka, whatever. Nik hau ez dut, nire tortzen bazait terfa bat, edo fascista bat, insultatzera Twitterren da, como, zerbait ongi egiten ari naiz, aurrera goaz. Hori da. Kezkagarria da, ezkerreko jendeak, saiatzen denean, como, buelta hoe bilatzen, eta pertsona baten, ez dut ulertzen zergatik beti gertatzen den, eta asko gertatzen da hori, ez? Como, lehia hau, eta esatea, no, baina eske zuetzara hain perfecta zure borrokan, ze, da como absurdua totalmente. Ego eta purismo, rollo ikaragarriak daude guzti honen atzean. Osea, azkenean, individualismo kontu bat da ere, bai, ez? Osea, guri etzaigu gustatzen hor egotea pertsona bat, zure ikuspegitik erresonantzia edo ahotsa duena edo ikusgarria dena, zure ikuspegitik, etzaigu gustatzen, eta orduan guk nahi duguna da pertsona hori botatzea, eta gu haren tokia okupatzea. Eta haren tokia okupatzen espadugu behintzat jartzea la medallita de nik bota nuen lurrera ez dakit nor. Eta gero beste gauza bat gertatzen da, purismo hau, nik ere bizi izan dudan, jasan izan dudan purismo hau, kontrotu naiz, gehiago esartzen zaigula pertsona prekarioi. Adibidez, neri beti exigitzen zait oso modu gordin eta gogorrean izatea super zuzena hartzen dituan nire lan guztietan, ez? Adibidez, Kandalreden lana onartu nuenean, izan zela niretzat, como, prozesu bat, en plan, bueno, baietze, osetze esango diet, ez dakit, azkenen baietze esan nienean, jende asko botazitzean gainera, esatera, porque Podemoseko atzara, porque nola salduzaren ez dakit nor. Yo, bueno, azken finean, ezkerreko kanal bat da, oza, ¿qué me cuentas? Ordea, beste pertsona bat, ere ezkerrekoa izango balitz, baina, estatus ekonomiko hobe bat izango balu, inorke luke esango, Telezinkon agertzen zara. Total. Ez? Hau da batez ere prekarioi esigitzen zaigun zerbait. Eta gure prekariotasunetik irten ez gaitezen batez ere. Eta koherentzia izatea uneko unean, eske, spoiler, inork ez da koherente uneko unean, ze zinezkoa da denak gara hipokritak, denak ditugu como pentsamendu kontrajarriak edo lo que sea, baina koherentzia zai esigitzen beste askori. Eta ez direnean koherenteak, da como, no, claro, baino, eske tal, edo. Pero eske diozuna, adibidez, pertsona batek egiten badulan, imaginatu Telezinkon, da como, no, claro, baino, eske pertsona horrek lan egin behar du, baina gero, kutako norbaitek egiten badu zerbait, da como,
Eske zuk aukeratu dezakezu hori egin edo, ez? Nola saldu zaren, ez? Wow. Claro, hau esaten nion lagun bat izan, lagun batek esan zian, tia, nola onartu duzu kanalredekoa. Eta azkenen egon nintzen pila betez, edo, eta popatik hartzera gotan nituen, baina, bueno, beste gauza batzuengatik. Ez, lagun batek, nola onartu duzu hori? Eta nik esan nion, parkatu. Baina, irakaslea zara ikastetxe katoliko baten. Eske total. Eske, eta zate, hombre, ja, baina, eske 2.000 euro hilean irabazten dozuz. Eta nik irabazten nuen 200 euro bideo bakoitzeko. Ja, baina, eske, eske da hori, eske gainerak jendeak kritikatzen du egiten duzuenan rollo. Eske hau dura utxitze gune lagun batekin dela abeslaria, eta behin egin zuen oinezeko gauza bat, Nafarro oinezeko kontu bat, eta nire esok, lagunen artean kritikatzu. Debate bat ireki zen de, tio, ez daketa egin berko zenuke, modu publikoan edo lo que sea, eta da, como, tio, zergatik modu publikoan lan egiten dugun pertsonoi, beti kuestionatzen zaigu, zelekutan lan egiten dugun edo ez, eta gero, modu pribatuan lan egiten duten pertsonei, ez zaien kritikatzen, porque justo, igual, gu kritikatzen ari diren pertsonak, lan egiten dute eskola publiko batean, edo lan egiten dute ez dakizte enpresa fascista batean, lo que sea, eta nik ez dut ahi kritikatu nahi, Zeni badakit zer den lan izatea, eta lan egin behar izatea. Odan, nik ulertuz dut, pues igual, oye, cariño, nos tenemos que bajar las bragas todas, eta lan egin behar dugu, pues pal Corte Inglés, pues pal Corte Inglés. Eta lan egin behar dugu, pal no seke, pues pal no seke. Si, eske hori da langile klasekoa izatea ere, baina eske gugite egin duguna ere, langile klasekoa izatea da ere. Haunek ez du esan nahi, lan egingo dudanik nire bizitza puta osoan pal BBK Life. Ez da gutxiagorik ere, eta nire ditzen mediate de un meeting de Vox, ez da inolaz ere. Edo PP, del PSOE, igual, edo KKR-ko alako festival baten ez da inolaz nik ez nuke egingo. Hori ez da egingo. Hori beste kontu bat da. Hori ja da ere zure irudia erabiltzea, ideologia batekin, edo lo que sea. Bai. Baina odio dana, eske ezin gara egon, eta nire gertzen zait, eske nizien ez egon, kontratzen hauten leku guztietan begiratu, nor kontratatzen hau, zer militantzia dagoen, edo zer eta... Eske hori ez du inork egiten. Eske ez du inork egiten. Zergatik modu publikoan egiten dugunek, eta are gehiago esango dute, modu publikoan, baina ezain handiak garenok, kritikatzen zaigu. Handiak diren artistei ere... Hori da. To perfecto, joan nahi duztuena, no pasa nada. Hori da, esaten ari nintzena. Osa, nik ez dut sekulare lanik egingo, pal BBK Live, edo KKR-ko festival batentzat inolaz ere, zen eretzat militantzia da gauza bat, oinarrizkoan dere bizitzan, baina... egingo banu, badakit kriston kritika jasoko nituela, ordea ni baino handiagoa den baten bat, eta ni baino ni bezain prekarioa ez den, inolaz ere, pertsona batek hartzen baldin badu lan hori, zaio kritika hori eroriko. Eta kritika iruditzen zait super zilegea kasu hauetan, ez? Baina badago klasismo kontu hori, ez? Txikiak garenok, izan margara super fidelak, eta izan margara beti prekarioak, eta izan margara beti marginalak, eta ordea beste egin ezaketen nahi dutena, eta izan ere gauza txikitxo bat egiten dutenean, ja, txalotzen zaie pila bat, nik beti jartzen dut adibide bat. Rosalia, zer egin du Rosalia? Behin idatzi zuen txio bat, esatzen zuela, fuckbox, eta listo, mundu guztia, ez el txege, bara. Politika, no seke, eta gero beste gauza batzuk, abernostu duan hau ere, adibidez horai KKR-ko movida guztionekin, baude como talde edo artista super handiak esaten, ni ez noa gauza hauetara, no seke, no sé cuantos, eta, oso ongi, ez joatea, eta guai, ez? Baina da rollo, txalotzea a unos niveles tremendos, hau egin izana, eskerrik asko, no sake, zure ideologia, todo perfecto, eta gero, ez dakizue, artista handi batentzat, zein erresa den esatea. Claro, bai. No, ez noa. Errazagoa da, artista handi batentzat, noski. Artista txiki batek ere egin dezake, eta noski eta guztiok exigitu, edo lo que sea. Hori da, nik ere, baina esan nahi dut, eske justo artista handi batentzat da erresena. Claro. Da, gehien txalotzen dena, pero da como, artista handio, hau ez doa, kakarra, pertsona horrentzat da errezena. Eta ez ahaztu, eta hau ja, beste kontu bat da, baina ikertzuriko gara ere, ez ahaztu, artista batzuek, ziurenek egin dutela, porque les renta más kritikarik ez jasotea, ez denez beren ideologia delako, edo lo que sea. Igual, bakoitza con su movida, eta con sus cosas, ni hori ez sartu nahi, baino, argizan ere, esken nien darik ikusi dut Twitterren eta, bueno, gora ipatzen unas cosas, que es como, txalotzen duzu, pues, txalotzen denean gizon bat, egun batean platera karutu dituelako, pues gauza bera, dan plan, joder, tio, si justo hau da txalotu behar duguna. Ordea, ni bihar, ezakit, imaginat, esazu, argazki bat hartzen dela, nahi erosten zeo zer, en el Carrefour, hori.
imagina zazu, zelako eroriko zitzaidan. Eta, bueno, izki igual, justo Carrefourren erosi behar nuen zerbait, ez? Ez dut normalean erosten, eta zehatzen az boikota egiten, baina, ez? Eta zen duzu, ostia, ni izan behar naiz, super zuzena, super fidela, zergatik pobren naizelako. Ordea, handiagoa den beste bat, keinu txiki bat izatearekin, beretzat txikia den keinu bat izatearekin, txalotzen zaio pila bat. Eta keinu hori espalin badauka, ez zaio inbeste kritikatzen. Total. Bia movida. Baina, bueno, pixuak enduta, elkarrizketari, guazen sagardoa edatera, euskal sagardoa latan. Ikaragarria. Txotx! Baina itzulita buloetara, eta beste alderan jarrita, hasieran aipatu denarekin, zuk inoiz, singistu duzu bolo bat, edo gezurren bat zaretan ora oso handia. A ber, ziur baietz, edo bizitzan. Ziur baietz, ziur... Izan ere bizitzan, porque, gauza bat, aipatu edo gore, saretan hitz egiten dugu, baina gezurrak telebistan egunero. Hombre. Esaten dira, esango dira. Egunkarietan, aldizkarietan, leku guztietan esaten dira. Hori dela saretan, eta laia, eta no seke, baina... Beti egon den gauza bat da, eta horrekin bizi gara, eta prentsa existitzen denetik buluak existitzen dira. Ni horrela horitzen duan lehenengo bulua sinitsi nuena. Adibidez, digestioa egin behar duzula ondartzako uretara sartu baino lehena. Hori nor kasmatu du, tio? Gurea me kasmatu dute zertarako siesta botal izateko. Ja, que fuerte. Munduko umeak, ez dut uste hau ikusten egongo zaretenik, baina ikusten malin bazaudete, sar zaitezte uretan. Benetan ez da digestio korterik existitzen, gezurra da. Eta ze galdera da, zertarako nahi duzu zure seme doala ba toaian egotea, eta ez uretan, gero lasaiago egoteo. Gero galgo martara vigilatzen, ez? Bueno, ama ikaragarri negligente bat espaldi pasara. Ez hau, gehiago, siesta. Zoazte uretara, ala, sieste. Eta umea horri totzen. Dino nik, horregat izango dara, baina. Bulo hori sinesten nuen. Neri behin iranaiak esan zidan txikitan, badakizu txamponek bautela atzean herrialde baten izena. España, Alemania. Euroak. Nimoen pentsatzen pesetetan. Eskenik hori ez dut bizi izan. Claro. 2000 batean, ez agatu zen. Bai, ustez baitz. Pues nik laburten dituen. Baina hori, txamponetan, bazte hori España, Alemania, no seke, eta nire esaten nahiak, hemen bakarik erabili zitezkela Espainiakoak baziren. Zoran, ematen zidatenean txampon bat, etzela Espainiakoa, zen en plan. Claro, eta nik zertarako nahi dut. Zera jengo dut honekin, lo pasé fatal, Eta behin jaitzegin nire amarekin, etzan zidan, amor. Eskerrak ez zizula esan, hemin Euskal Herrikoak oino ezin dira Ja, porque eudor ez zegoen. Ez toka tirurik. Gure herrialden ez dago dirurik. Jo que sé, gero, bulo historiko hauek, ez? Osa, badaude bulo esasi zientifikoak, adibidez, uretara esartu ezaketzetak indor, gero bulo historikoak daude, adibidez, erregea bere anaia hiltzuela txikitxoak zirenean jolasten istripu bat izan zera. Hori gezurra da? Gezurra da. Erregeak 18 urte zituen, eta formakuntza militarra zeukan, bazekien arma bat nola erabili oso ondo bazekien, eta inoiz ez dugu jakingo, ze hostia hartatu zen logela horretan, logela baten sartu ziren euria zegoen kanpoan, ezakitza, eta esan zieten barrura jolastera edo. Mundu guztia barrura. Eta bai, erregeak 18 urte zituen, bere anaia gazteagoak 15 urte izango zituen, bere anaia gazteagoa zen bere aitaren kutxuna, eta asko esate dute erregeak inbidia omen ziola bere anaiari, eta inoiz ez dugu jakingo ze hostia gertatu zen logela horretan, ze haiek bi baino zeuden, baina erreak 18 urte zituen, arma bat erabiltzen bazekien, eta barreta izan ere, bere aita, el rey no sé cuantitos, sartu zenean, esan zion, Juan Carlosi, porque has matado a tu hermano. Eta pistola hartu zuen, eta bota zuen, ez dakite, ibai batera, edo bai pistola bota zuen hortik. Orduan da... Que fuerte, baina ez nekien hori. Begira, bulo bat, kendu dizut hortik. Tampoco me interesau nunca, baina que fuerte. Bai, bulo historikoak, bai, niri horrela kontatu zidaten, eta horrela jakin izan dut, ez dakite, 17 urte nituenean, ez dakize hostia irakurtzen, hostia, erregea, etzela ume bat, baizik eta gizontxo bat. Ja. Flipa, Beste bulo historiko bat generi me encanta da gizakia iritziztenean ilargira lehenengo aldiz. Ni horri buruzko saio bat egin nuen. Ez que fuerte da, Bai, bulo hori desmontatuz noski, saio bat egin izan nuen. Eta inkaragarria da, ze oso erraza desmontatzea alunizaje faltsuaren mito guzti hori, oso erraza desmontatzea, hasteko, badakigulako noiz jaio zen bulo hori. Eta bulo hori jaio zen
larogeigarren hamarkadan, frantses batzuek egin izan zutelako dokumental fatxu bat, plan de dokument, fikzio bat egin zuten, eta jendeak benetazko atzela pentsatu izan zuen, eta orduan hor jaio zen, eta, gero, atzerak egin zuten, en plan, bilatzen irudiak esakitzen, eta esan, begira, gezurra da, baina bai, alunizaje faltsuarena ikaragarrizkoa da. Fuertea da. Nera aitaren amamak, nire birra amamak, bera izan zen, bulo horretan sinisten lehenengoa. Bai? Bai, karo, zeberak ikusi zuen telebistan, alunizajea, noski mundu guztiak bezala, zegoen izan zen hito historiko bat. Eta ikusi zuen, ez zuen gehiagik sinisten, iruditzen zitzen goza bat, en plan, no me fio, eta irten zen kalera, behiratu zen ilargira, eta esan zuen, ez dira ilargira iritsi. Osa, esaten dute, harriak ekarri izan dituztela, eta ni ilargia betiko lez ikusten dut. Nena, bere izan zen lehenengo konspiranoika. Bai. Berak izan zuen. Ai, no faltan piedras. Ahora me engañan. Duela gutxi ere gonda gezur, ezagit historikoa denitza, baino Ingalaterrako erregina, printzesa, zut erregina? Erregea da gorein, erregearen emaztea. Bai. Egon zela... Parkel Bowles. Ezakit nola izaten, ezakit norden, baina egon zela como super desagertua, eta no seke, eta ebakuntza bat zegoela erdian, eta no seke. Bale. Eta onena izan zen, amaren eguna izan zenean, badakizu hori? Ez, a ber. Igoztuen berak argazki bat, sareetara, rollo... Bai. No seke, nire familia, nire seme alabak, no seke, zen ia. Zen ia. Zenbat atzamar zituzten eskuetan. Hori izan zen kontua. Zerbait bat zegoela, atzamarren bat gehiago bat zegoela. Osa, justo, testu ingurua zen, emakume hau desagertua zegoen. Desagertua, esan nahi dut. Bai, badakite, Pipa Middleton edo, ezakitzen bat Middleton. Bai. Hori ezakitzerten hau. Printzesa, ba hori. Ezakitze historia eta ebakuntza bat, eta ez ebakuntza... Bai, minbizia omen zeukan eta... Zita batzuk kantzeratu zituen ere, eta no seke, bapatan desagertua zegoen, etzinorez eginen zegoen, bapatan emakumaren, amaren eguna, igotzen du argazki hori ia, porque argazki hori etzen benetakoa, eta no seke, eta gero berak jarri zuen tweet bat, en plan rollo, ofiziala esanez, no, eski orai, hasi naiz Photoshopa erabiltzen. Bai, como que berak egin zuen, nago como orai Photoshopa ikasten, eta orduan joan zait eskua, joder que se joan zaizu eskua, cariño. Eta hori zen flipantean, egon nintzen living momentu hori, porque en plan, que fuerte, pertsona hau ez dago, igual biztirik. Kate Middleton, bai, izan ere, despotorropenean, eski oinu horretu dut, astuta neukan. Ni bai, ez nekin nortzen horreia. Despotorropenean agertu ginen Kate Middletonen maskara batzuekin, esan ezku ginela Kate Middleton, ze karo, desagertuta zegoen, eta jendeak ikusten zuen hortik, en plan, ikusut Kate Middleton, Barakaldon, adibidez, justo en el Max Center. Eta agertu ginen, bai, izan zen movida bat. Eta klasikisimoa, zu igual gaztegia zara, baina imaginatzen dut jakingo bezula zeri buruz hitz egiten naiz nagoen, hau esaten duanean, Ricky Martin eta Marmelada. Bai, egia da. Claro, nik hori bizi izan. Nik gero irakurri duanean, entzun duanean, sobre efekto Mandela eta goben guztian, entzun dut adibide hori, baina ez nekien. Nik bizi izan nuen, oza, zuzenean edo, zuzenean ez, baina... Claro, ez, porque konta jo gure bai. Audientziari. Bale, zegoen telesail bat, oso jende asko ikusten zuena, sorpresa, Isabel Gemiok aurkezten zuena, baina justo momentu horretan Kontxa Belaskok aurkezten zuen, buena kaspa... Eterna txonka Belasko. Kaspa estatal, kaspa estatal. Eta... Bueno, urrengo gunean, saioa moten zuten, eta ni urrengo gunean klasera joan nintzen, guztiok jan ginen klasera lantokira dena alakoa, eta askok esaten zuten gertatu izan zela movida supertxoro bat. Bueno, saio horretan sorpresak emoten zizkieten pertsonei, ez? Adibidez, dela 10 urte ez duzula, zure aizpa ikusten, bapaten zure aizpa, eta mundu guztian egar, ez da, que guai. Edo nahi zenuela ezagutu famatu bat, bapartean, erakusten zituen zure famatu hau, ez? Como, que guai. Orduan, bueno, sorpresa bat emon nahi zioten neska bati, hau zen kontatzen zutena. Sorpresa bat emon nahi zioten nerabe bati. Orduan, sorpresako kamera guztiak sartzen ziren neska horren logelan, armairuetan iskutatzen ziren, eta orduan neska, arraroa, neska sartzen zen bere logelara, klase ostean, eta neska hau zen superfan de Ricky Martin. Orduan, Ricky Martin ere, armairuetan zegoen izkutatuta, con los cámaras y tal. Hor zegoen Ricky Martin eta kamera guztiak. Ni ez dakit nola kabitzen ziren guztiak, porque las cámaras de los momentos eran enormes. Baina, bueno, orduan neska iriste zen, eta asmoa zen Ricky Martin armairutik irtetzea, eta neskari sorpresa motea. Baina neska iristen zen,
gona altxatzen zuen, kuleroa kendu, eta potxolan botatzen zuen marmelada, nozila, hor bertxioa aldatu egiten zen. Ordan neskak bere txakurtxoa txakur bat ere, bai. Txakurtxo, eta txakurrak miaskatzen zuen, hor potxolan botatako movida guzti hori. Eta hori hau, bertxioak esatu dute, batzuk justo mosten zela emisioa, ezakitzen hor, bueno. Asuntua da, estatu espainol guztian eta Hego Amerikan, egun berean bertan, mundu guztiak kontatzen zuela historio hau. Zego Amerikan ere bazegoen alako antzeko saio bat. Eta ni oroitzen dut, ez dut sekularea astuko, Leire izeneko, ikastolako, ikaski batek esaten zuela, nik ikusi dut. Atzo gauean ikusi nuen, eta emisioa moztu zuten, eta Kontxa Belaskok barkamena eskatu zuen, eta zakitzer, eta eta izan zen hau, hain handia, hortik eta bi egunetara, agertu zela Kontxa Belasko esan ez, hau gezurra da. Osea, ez dago bideorik, ez dago esebez. Baina nondik atera da, hau? Hori zen asuntoa, nondik atera zen. Badaude hortik teoria batzuk. Historia hau, beste bertsio batzuetan kontatzen zen, beste momentu batzuetan, eta badirudi, alako baten, hasi zela gauza okoan, baina, karo, asuntua da, internet gabe nola demondre. Egun berean, Estatu Espainolean eta Hego Amerikan, mundu guztiak kontatzen zuen gauza bera. Asuntua hori da, super loko. Fuerte. Eta ni ja, aipatuko nuken azkeneko buloa eta hau iruditzen zait oso gogorra eta oso txungoa, eta ezagit oraindik ere jendeak ulertzen duen bulo bat izan zela, oraindela oso gitxi gertatutako gauza bat da. Pandemia osteko bigarren udan edo, ja justo aiak bueltatzen zirela eta guzti hori, ziztaden kontua. Horitzen zara, ziztadena? Bai. Nik horitzen dut, karo, ziztadei buruz zizte egiten zutela, ziztadak, zen neskak drogatzeko metodo bat eta bortxatzeko metodo bat, lapurtzeko. Gehien bat, bortxatzeko, ez? Droga bat ziztatzen zizuten, jeringa batekin, eta hor ja, bortxaten zintuzten, ez? Nola da, esto kimiko, sumisión kimika, esaten zaiona. Eta, hitz egiten zuten, eta jendea super, ikaratuta, nik horitzen lagun batzuk esaten zutela, aste nagusian etzirela kalera irtengo, jarrietan irtengo, eta nik ezin da izan, hau, ze hostia. Eta hasi nintzen pentsatzen. Zanuen, hau, ezin da gia izan. Zezuk ziztada sentitzen dozunean. Zenbat droga sartu behar dizute. Eta eta iratzi nuen txio oso luze bat, esan ez nik uste dut hau bulo bat dela, eta bulo honen asmoa dela, emakumeak ikaratzea eta gure etxeetan geratzea. Eta egon ziren talde feministak, akotxartean feministaren kontua, zeien burua ez daukate feministatzat, bulo honi auspoa emon ziotenak. Eta, ziztaren kontra agertzen zirenak, eta ezakitzer. Eta azkenean bulo bat zela argitu zen, ezen egia, ezen kasu bakar bat ere egon izan. Igual, en plan, karo, gero lagunekin hitz egiten, aste nagusia imaginazazu. Lagun batek esaten ziak, gera jo los pintxatos, eta bazeraman txapa bat, en plan horrela irekita, karo, igual, nahi gabe ziztatu duzun eskaren bat, ez? Eta iaikaratu da, eta panikoa sortu duzu. Baina paniko guzti hau, nik uste dut sortu zela, emakumeak gure etxeetan geratzeko asmoarekin. Eta talde feminista batzuetatik hau auspotu zen, eta nik uste dut guzti honetan ere, ez dakit, kontu zibili bar garela. Azkenean zer lor dezakegu, panikoa edatzea... Bai, eta erabili izan da beti gezurra hortarako, ez? Hitz egin, adibidez, IESaren pandemian garaian eta dena zen rollo, IESaren pandemia, edo bazait, COVID-aren pandemian. Dena zela kutsakorra, ezin zela ezer egin, dena zen gezur puta hutsa. Ez dena, esan nahi dut, gauza asko bai, gezurra beti erabili izan da beldurra sortzeko, eta beldurra izan da sumisio lortzeko modu bat, ez? Hori da. Bai, IESaren kontuan adibidez badaude oso adibide argi batzuk. Denok entzuen izan ditugu historio super txoroak, en plan, ez dakit, Donostiara joan nintzen, Donostiako jaietan, ez dira jaiak egoten hemen, txantxa da. Ez baino, joan nintzen ez dakit nora, Madrilera, eta diskoteka baten sartu nintzen, enraitu nintzen mutil batekin, eta horrengo gunean esnatzean, ikusi nuen ispiluan idatzita, bienvenido al club del SIDA. Ez? Alako txorrada hauek, ziren txorrada super xerofoboak eta xerofobia edatzeko erabiltzen ziren mobidak ziren. Januen banana bat eta banana horretan konturatu nintzen como gorria zegoela barrutik eta orduan asuntua da, daudela hortik tipo batzuk sartzen dutela IESarekin kutsatutako odola eta horrela jendea kutsatu egiten da, ez? Eta hau zen xerofobia edatzeko metodo bat. IESa asistitzen da, bai.
bere garaian, inkluso oso gaixotasun larri bat zen, ez? Baina, historio guzti hauek faltsuak dira, eta historio guzti hauen atzean dagoen intentzioa da homofobia, xerofobia, eta gauza guzti hauek jendea kontrolatzeko. Bai. Ni benukan beste dibidea, baina igual ez da inona, ja. Azken urtetako gezur, como, ikonikoa esango dut, baina rollo ulertu, ez? Ikonikoa, baina honitzela oso sartuta historian, Madeleine McCann. Oh, jai, badakit, me encanta! Nola ez dela ona hau izango, esto es buenísimo. Ez que agertu zenean, batean duela 2 urte. Ni naiz Madeleine McCann. Tipa bat esan ez, ni naiz, eta gainera rollo jendea egiten en plan, hartzen zuten bere begia, haurtxoaren argazkiaren begia, eta konparatzen, no sé qué, eta gero resulta que, alegadamente, gezurra zen, eta etzen bera, eta simplemente, bere oraingo gurasoek diote, que osasun mentala, eta no sé qué, aixorrik dagoela, eta ez dela egia. Baina inork ez du ADN probarik egin. Zalantzak. Eta gainera usut egin zirela, froga batzuk, eta gertzela eguneko bat, que zen en plan guztiz, imposiblea, no sé, movida bat. Baina izan zen ere momentazo bat historian, agertzenan tipa hori izan ez. Ni naiz Madeleine McCann. Ojo. Ni naiz. Ojo, soy yo. Bai. Badago beste bulo bat, ez dakit bulo haute den, baina, badago tipa bat transa edo traja egiten duena, Twitterren hainbatetan irakurri izan dio dela, baina ez dakit oso ondo nordenez ez, baina historia hau me deja loka. El niño pintor de Málaga, San Malagoko ume bat, batean desagertu zena, ez? Enrique izena omen zuen. Eta desartu zen, eta desagerpen horietako bat, inork ez duela ulertzen zehuzti hartatu zen, batean desartu zen. Umeak margotzen zuen oso ondo, tal. Eta tipa honek, hainbatetan esan du, topatu duela ume hori orain ja nagusitan, eta zala, tipo bat, hil egin dena, hil egin dena, ez bere eskela jartzen du, eta esan ez, se llama Enrique, itxura atletik oso antzekoak dira, eta esaten du, eta gainera, hori, Alzheimerra omen zuen, orduan, gertazitekeen, inorkez jakitea bera zela. Ez como, ostia, askotan irakurri izan dut, eta ez du exito handiegirik izan historia, baina ez como, izan daiteke, dio. Izan daiteke, ja. Fijo que sí. Niño pintor de Málaga. Zure bila gabiltzaren dikere. Topatuko zaitu. Quién sabe dónde. Paco Lobatón. Bueno, Ane, honekin ja, prinsipioz, bukaera eman diogu ja atalari. Ez dakizu beste zerbait egiten nahiko zenuke honen inguruan? Beste hausnarketaren bat edo? Ez, nire hausnarketa bakarra da, sumina hartzea egunero, asko gainera, edatea, ez. Edo bestela, Euskal Sagardoa, eraman ezazue, edozin lekuetara, gimnasiora. Nora joaten gara? Ez que nire etxetik ateratzen asko. Etxean, edateko, lagunekin, guztorika. Bai, oso mendiraro ateko, igerilekura, ondartzara, ez dakitan agalakoa. Bai, ezin lekura. Edo Euskal Herria zuzenean, zerara eramateko, por cierto, domeka honetan Euskal Herria zuzenean, egongo nahi. Bai. Bai, bakarrezketa bat izango tiparralden, lehen aldiz tiparralden. Ze bai. Ui, bildurra ematen dit, baina. Bai, ziuron gillango dela. Bueno, Ane, bukatzeko egin behar duguna da, berridatzi, birformulatu edo, mandamentua, errepikatuko dizut, dela, ez duzu testigantza faltsurik egingo, ez eta gezurrik esango ere. Bale, ez duzu testigantza faltsurik egingo epaileari ezpada, vale. Ez da gezurrik esango poliziari ezpada. Osongi, borduan, begiratu guztiz kamerari, eta esan gure mandamentu berria. Gure mandamentu berria, ez duzu testigantza faltsurik egingo epaileari ezpada, ez da testigantza, ez da gezurrik esango poliziari ezpada. Ze, beti, akab. Mi esker, maitea. Mi esker zurik. Dailo bizut. Eguneko hitza. Zani hau da, goizeetan hartzen dudana, ostia txarrean jartzeko eta egunari aurreina bizateko. Hau da, Ane Lindarenen morning routine. Bai. Morning routine sareetan asko egiten diren bideo mota bat da. Jendeak bideo hauetan kontatzen du esnatzen denetik goizean zehar egiten duena. Oso lutea egoten da ere skincare-arekin edo aurpegia zaintzeko rutinarekin. Adibidez, Izaroren energia ikusita gustatuko litzaidake ikustea zein den bere morning rutina. Ane Lindarenen morning rutina debekatuta egongo litzateke 7 herrialdeetan. Mi esker entzuteagatik, ez galdu datorren atala, Kepa Iekora izango dugu gurekin klandestinitate sexualari buruz hitz egiten.
Eta gaur, 27an entzuten ari bazara atala, gogoratu bihar 28an harrotasuna izango dela. Eta harrotasunaren egunean ekintza asko antolatzen direla Euskal Herri osoan zehar, ez bakarrik hiriburuetan. Herri askotan, hiri txikiagoetan, leku guztietan antolatzen direla gauzak, beraz zoazte manifestazioetara eta gogoratu harrotasuna dela borroka, matxina da eta dela politikoa. Ez da Bilbao Bizkaia harro.